Lanak urostasuna ekartzen ote du. Azken aldian hori da gure eredu. Lehen oparo zena bihurtu baita negu, beste zerbaitek lan egin beharko entxegu. Beti ez da guruen sekari gira. Makinat nekatzen da lanari begira, ola ezin da heldu nehoiz urrutira, alferrekin ezin da horren beste fira. Hau duzu Xumai, gehienez 5 puntutako bertsua osatzeko hitza. Mapa. Ez alda inoiz ausartu, mundukoa itzultzera, behatzarekin gelditu eta joateaz amestera. Sarritan hartu izan dut mapa, nere eskuen aldera, ta ekarri dit herriaz ere, pentsarazteko aukera. Ea ba noizbait iristen garen, gu geure amarraztera.